Alaba eta alaba izuna. Behin bazen emazteki bat alarguntza gelditua. Bi hauren ardura zuen, bata alaba eta bestia alaba izuna. Maiz gertatzen den bezala, alaba itxutuki maite zuen, eta alaba izuna aldiz, ikaragarri hastio. Zenbatenaz ere hastioago, hainbatenaz itxusiago baitzuen alaba, eta ederago alaba izuna. Goiz batez bada, alaba izuna oianera marrubiketa igorri zuen. Zarea beterik ekarzi ezaion, espazituen beriak eta astobeltsarenak entzun nahi. Negumina zen eta hotz izigarria zen. Buru bustanik ez zuen marrubiketa abiatzeak, baina bazekien gaixo aurrak bere manuak manu eta bere mehatxuak mehatxu zituela amaizunak. Zarea besoan joan zen oinutsik eta erdi biluzirik, ama zerukoari heleginez, eta bazioan haia. Oianera helzean, gertatu zitzaion etxola baten ondotik iragaitea. Etxola hartan baziren 3 gizon. Batek galdatu zion, nora zoaz aurredera ola paperez besti hotzurekin? Amak igorrian hau marrubiketa. Marrubiketa? Sasoi untan? Nolako ama duzu? Ama izuna dut. Ala baina. Etxola gibel hortan atzimanen dituzu marrubiak egurpean, badukezu hau sarkizarearen betetzekoa. Eta hala gertatu zitzaion. Marrubi ederrez bete zuen zarea. Eta ongi ikasia baitzen, etxolara itzuli zen eskerren bihurtzera. Eranen duzun solas bakoitz, atera dakizula urrepesa haotik, zion batek egan. Edertu zoazela egunetik egunera, zion desiratu bigarrenak. Eta 3. Hilondoan zerura eraman zaitzatela ingeruek. Etzen ama izuna guti harritu ikusi zuelarik alaba izuna zarea marrubiz beterik itzultzen. Are gehiago oraino ohartu zelarik hitz bezain beste urre botatzen zuela. Nun izan haiz, nondik heldu haiz. Eta neskak kontatu zion nola oianera heltzearekin etxola bat kausitu zuen, eta etxolan 3 gizon. Haiek ziotela erakutsi marrubiak nun bil. Emazteak orduan alaba deitu zuen, eta alaba izunari manatu etxolarako bidea erakutsi ziezaion. Zarea besoan abiatu zen alaba lorietan. Etxolara heldu zelarik, hantziren oraino 3 gizonak. Neskari egantzioten, zu ere dudarik gabe marrubiketa heldu. Zaretara batekin etzenuten beraz aski. Marrubirik ezpaita ahatik gehiago. Eta berga bat luze mutiur baitzegoen haura, erantzion batek. Hitz bezain beste apo aurtikiko dun. Eta bestiak, itxusiago izanen haiz, egunetik egunera. 3. Galtzagorrik haramala, hileta, infernu zolara erretzera. Amaren hisia eta hasegea ikustekoak ziren, ala bainoa itzuli zitzaiolarik zarea hutsik eta sekula baino itxusiago. Nola zetzuen hanberean alaba izuna ausikika eta aztaparka seatu, jenkoak daki. Biharamunean, bortitzagoa zen oraino hotza. Iparra firrindan buakaari. Zemendekuaren parada. Amak, alaba izuna iturrira igorri zuen zenbait astariren latsatzera.
Joan zen bada geixoa, hotzez daldaran, oinutsik eta erdi biluzirik. Eskuak gogortu zurrunduak ukanik eta ez zuen aurrak indar handirik emaiten ahal eta bere lanari ari zen xafla ahal zuen bezala. Hainbestenarekin mutiko gazte eta lerden bat iragantzen han gaindi. Neska hulako pilda txarretan ikustiarekin latxatzen ari, zimiko egin zion bihotzak. Galdatu zion. Zer ari zara hor, haugedera holako hotzarekin. Ikusten duzu jauna, amak igorria nau hari hauen garbitzera. Amak igorria eta planta hortan? Ze ama mota da zure ama? Ama izuna dut. Hola paso. Zato zenekin, hain segur alabatzat hartu nahiko zaitu gure amak. Eta neska jarraiki zitzaion. Laster heldu ziren jauregi eder batera. Eiki mutiko gaztia errege zen, eta jauregia haren ihizi sasoiko egongia. Neskatxa haurtzat hartu zuen erregeren amak. Errege eta neskatxa itxutuki maite mindu ziren, eta denbora gutxi barne, ezkondu. Historio hau kontatu dizuegu guri handire kontatu moduan. Hala izan, hala ez izan, zuen bihotzak entzun dezan.